Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak Antigoko pelota txapelketara, bere 77. edizioan. Txapelketa ofizialki abuztuaren 5ean hasiko da, asteartean hasiko da. Baina, historian atzera egingo bagenu ikusiko dugu, urtea zirela. Ez zela atarikorik egiten, edo inoiz ez dela egin hobeto esateko atariko partidurik ez dela jokatu. Eta aurten bai, atariko jokatuko dira, bai gaur eta bai datorren ostegunean. Honela, elite mailan, erabakita daude bi multzotan lau bikote. Baten, Amiano Balerdi, Rekalde Apeztegia, bestean Zubizar eta Talanda, Fernandez eta Sotil. Eta atariko bat, Lizeagak eta Garmendiak Irribarria eta Bernalaren kontra jokatuko dute, eta horko bikote garaia lehenengo multzora joango da Amiano Balerdi eta Rekalde eta Apeztegiarekin. Bigarren multzoan, seguru dira txapelketan, Zubizar eta Talanda, Fernandez eta Sotil. Eta beste atarikoa, Apezetxeak eta Lozak Egiguren eta Lortzen kontra jokatuko dute datorren ostegunean. Eta horko irabazlea, bigarren multzora joango da. Promesa mailan berdin pasatzen da. Gaur bi atariko jokatuko dira. Bate Sarasibarreketako Iburuk Deiti Atakagoren kontra oraintxe hasikoena. Eta horko garaileak lehenengo multzoa hartuko du. Etxeberria Leonet eta Zestauta Garainorekin. Eta datorren ostegunean Ramirezek eta Belokik Egurrola eta Okeinenaren kontra jokatuko dute, eta horko bikote garaia bigarren multzora joango da Murua eta Santesteban batetik eta Ibarluzea eta Kanseko bestetik. Gaur gurekin komentarista lanak egiteko, lehen urtean ere gurekin izan genuen, pelotaz asko dakien laguna eta gizona, Jon Alberdi, arratsaldeon ongi etorria. Arratsaldeon danoi. Pelotaria ona zinen eta pelotaz ere asko dakizuna diot. Bueno, igual jakin gehiago, ja aspaldi neu jokauen abil, baina oain segitzeite bai partidu profesional, bai afizion hauek, eta gaur beste bi partidu behar dauzkeu, eta abertza ikusten. Ia bi urte badira, azaron okerzpaldimanako beteko dira bi urte guztizuela profesional maila, bigarren mailako txapeldun izan zinen, binakako txapeldun ere bai okerzpaldimanago, lauterriko final batera jokatu eta ura galdu egin zenun. Esan nahi den bezala, zazenak barrera dinola ikusten dira, berdin profesionalak eta afizionatenola ikusten dira. Bai, gaur honen dana kanpotik ikusten eta ikustea, hemen jogau gauen pelotaiek izango urrenguek saltu ematen. Azkenin, hemen pasatzean, hemen jogatzeuen pelotaiek izatei etorkizunien orgoien jogatzeuenak. Eta, ikusiko gaur, ezer interesgarri ikusten? Eta esaten ziren alexiago, oraintxe gutxi ikusi dugu nazioetako liga, zestan ikusi dugu, eta eskuzkoa ere jokatzekoa da, aurten abenduan okerzpaldimanako Bilbon, dator urtean Argentinen, eta hor ere lantxo bat eman dizu, ezta? Bai, neskan autatzaile izango alditzen proposatu ziren, gustu hartu nun, oain izgea hasi entrenamentu ginda, baina aurreneko selekzio egin deu, 10 pelotari 10 neska hartu diteu, beste 15 mutile hori bai, eta hortik ikusikoa entrenamentu arabera eta bakoitzek dabilen maila, fisikoak bere arlo eukiko, eta gero eskutatik eta ondo aiatzen maila, Euskal Herrin izenen papelon bat ite du. Ez da erreza izango galbaia hori pasatzen, ez da, 2, 3, 4 ezak izango dire, baina aukerak eta hori egitea erreza izango. Zai, pelotan barrune hona hortxe sartu beste toki batzutan, da kanpon geratzena beti, min hartzeu, baina saiatu lanik aldan ondo nahi, ez da aurtengo, espero bintzat ez dela izango urte bateko kontu bagarreken, da aurten batzu gogoko baina seguru hemendik aurrera gehiok izango aukera. Min hartu izan duzu, zuzu ere, belonetik asko sofritutakoa zera, eta esaten zenidan bizikletan, bai, orain elektrikoarekin bada ere, ibitzen zela. Bai, oen bizikleta elektriko egin da, esan ziren komenitzea itela, ebakuntza bat izan da gero bizikleta eta itea, eta hortxe nabil, bai. Oain arte mintzat elektriko egin ibiltzen ez pixka derrexo. Gatozen, garko lehenengo partidua aztertzera, Jon. Batetik Gerriko Gorriz Andoni Sarasibar, Naparra, Lantzekoa, 20 urte dauzka, Arteago Iburu bere atzelaria, sekulako mutil puzka, metro bat 84 zentimetrorekin, Euskal Liga irabazi zuen orain 3 urte, bi aldiz Gipuzkoako txapela ere lortutakoa da, eta bere kontrarioak Bingen Beitia Zeanurikoa, aurrelariak metro bat eta 80 zentimetro nortzen du, eta Markel Kalbo, Markinarra, 19 urtekoa bere atzelaria, segurunik partido jarraitzen ari diren askok ezagutuko dute, besteak beste, Bergara hiria irabazi zuelako bere garaian, eta
Bizkaiko eta Euskal Herriko herriarteko txapelketare irabazi dituelako. Bueno, eta Beitiari dagokionez ere, segurunik askorentzat ezaguna, bai Zaramagan eta bai Atagunen txapeldun izan zelako, eta Graunen, 22 urte zazpitikoan, buruz burukoan, azpi txapeldun galditu zelako. Nola ikusten duzu gaurko partidu hau? Bueno, usted lau Sarasibarrak ez dakit lehen gurten joduzu, baina beste hirurentzat usted aurreneko txapelketa ala eta fronte honetan baki oso berezi da. Etorrita lehen egunen kosta itea, errebotekiko referentzik eta hartzea, beti ohitura hau gezu 10 kuadroko frontoien jogatzeko, hemen atzea ez dago margenik, baki guzteita erdien pareta dago, eta ikusi gorko zen material, oain errebotea eta erresaiatzen maile, atzelarik zemuz moldatzeien. Atzelari antzatere frontoio nada ikasteko. Bai, azkenen... Batez ere boleako jokoetan, erreboteatu badakit ez dutela profesionetan oso gutxitan tokatuko da erreboteatzea, baina bueno, boleaz eta defentsan lan egitea ikasteko frontoio nada. Bai, da gaina, esan duzun ez dela, alboko, goiko posturak eta lantzekore oso egokie da, baina askotan hemen aire una baino importante bada jakitea dezizio hartzen. Azkenen aurreneko aldi eduenen dezizio hartzen pixka kosta dituzai aireako. Eta normalean, frontoi honek alako xe baldintza ditu, eta esaten zen, materialare alakoa behar dira, normalean pelotariak ez dut elako materialak din bina jokatu. Ez, frontoi hauetan, kanpoko frontoien baten jokatu ez bali maue, baina ez duzte txapelketa, gaur egun prestigioa handi xamarragoen txapelketa bakarra pelota klase honekin uste dementxe jogatzea. Aurrelarientzat pelotaleku ederra dago. Atzelarientzat sufritzea gehiago, baina luzitzeko aurrelarientzat frontoiona dago. Bai, ni beti esan dut, ematen frontoi behitu eta aurrelari artistak funtzionatu behar duela, baina aurrelari bat kolpe desenteko alin atzeko bareta erresa arrimatzea, eta uste hor aurrelari askotan aurren tanto iten saiatu da baino min gehiu iteula. Bueno, da epaileekin gaur bakarra daukagu, Mikel Txoperena, Nafarra, jantzikoa, bere garaian pelotari profesional izan dakoa, eta hau ere bigarren mailako buruzburuko txapelduna izan zen. Orduko buruzburuko txapelketak zer ikusirik ez zuenean gaur egungoarekin, gaurko arrakastatxoa baldima da, orain 40 urte batzutakoa asko zazerek ere gehiago. Inigo Biana antolakuntzako kideari da pelotaren aurkezpena egiten, aurkeztu du Andoni Sarasibar, arteago iburu, segurakoa. Planta darreko pelotaria, Bai, azkeneko urte beteno ez diguzi baino lehen ikustezan, pelota oso erresateatu zula. Eta, nola moldatzeien bilatzelarik ikusteko gogo bauket, aireako joera hartzeuen, botea pixka gehiago jartzeko asmo dukeben. Eta, aurten aurrekanporak eta dela esan dezun bezala, presio pixka teukiko, bestela ligillako partidutan, beti aukera bat galdutare, tanto asko inezkeo berezi aukera izatea, eta gaur hau emintzat galtzen duna eta aurten itzuliko. Esan dugu, geroko partiduan, Eki Ribarria eta Ingeru Bernala izango ditugula, Inaute Lizeaga eta Ander Garmendiaren kontra, Ekirena naia, Iker, buruko txapeldun izan dakoa, eta orain gutxira arte, profesional izan dela, eta orain Araban badu beste eginkizun bat, alkate izenarekin batera, urare etorri da, eta hemen da noski anai animatzen. Txapak zer erakusten digun, txapa irera, Leon Castilloa, horrietzat. Zu gaztea Jon, zutzea koratuko, baina azpeitin garai baten ferietan da eta romeritan da, txapa irera botatzen zenean, Leon Castillo zaten zen. Bai, geroare hori usteet izen hori pelota mundu mantendu da. Bai. Beste garai bateko txamponak, orain ja gorria eta urdin dute, eta orain erraza da, baina koloretako txamponik ez zegoenean, txampona botatzen zen, benetako txampona dirua, txampon horrek alde batetik lehoia zuen, eta bestetik gaztelua. Eta hortik, guk ala entzun denun garai hartan, oso hometan ginenean, eta beti Leon Castillo esaten zen, eta hortik hartu garen. Bueno, gure kronometro ere martxan da, eta hor da, partiduko leheneko pelotaka da. Ezker Ezairez, bine beiteak eraman duena. Egurure pelotaka da zera. Kalbo, eskuine zeraman. Ezker Ezairez, txokara, huts. Andoni Sarasibar regalutakoa, bat eta huts, Jon. Bai, igual presaka xamar baindiken etzun pelota aukerakoa. Baina, ateauen pelota horrekin ez dut erreote asko ikusi gori kuadro bat eskazkutetan.
da pelota horrekin, atzelari guztet, 6 eta laur denen besoa luzatzeko togin ibiliko diela, oain ikusia Beitiak eta Kalbok pelota berria teula eta honek. Bai, alere hemen bizien eta motelen artean alde gutxi dago. Alde gutxi egoten da normalean. Bai, frontoi onditan da baino gutxio, baino hemen askodan kuadro laurdu eman nahikoa, errebote iristean pelota, o ez da iristen eta, oain ikusiko dugu. Beitiaren pelotak da atzera, Goiburuk ezkerrez eraman. Beitia, hirugarreko azotik atzeratu arrimatu pelota. Goiburuk ezkerrez bostarritik. Kalbo, Martinarrak ezkerrez dotore, atzean jarri. Goiburuk eskuinez. Golea Beitiak, ara. Bote txarra egin dio. Arrasi barrezin izan du jaso, 2 eta gutxi. Bai, uste txostin dula eta hemen pelotak ezkerparetan ez du frontoi luzen bezala tiratzen eta oso atento ibili beharreko pelota di horiek. Temperatura atseginarekin, gustora gaude, Antigoko pelota txapelketako atarik honetan, 77. edizioa eta oso edukira politarekin, pelotalekoa. Benetako txapelketa zenean orduan eta jende gehiago izango da, baina gara oso txukun dago, 200 bat lagun badira bertan. Tanta jokoan urdinak Beitiak Kalbo irabazten 2 eta gutx. Ezkerrez Goiburuk, ezkerrez Airez Zabalera Beitiak. Azeratu Sarazibarrek. Kalbok. Bigorria pelotaren bila joan dira, baina Sarazibarrek atzeratu. Kalbok bostarritik. Goiburu, ia trabatu da. Kalboren oinekin. Kalbok eskuinez jaso. Motetxarra egin dio. Sarazibarrek indartxu atzera. Kalbok 6. kuadrotik. Boleaz, txokoan, Sarazibar, jaso Beitiak. Sarazibar Zabalera bidalire eta kantxardian utzi, erdi utxeginez txapagaina justu. Beitiak atzeratu, Sarazibarre Kalbok eraman, ezkerrez seguraren pelotaka da. Boleaz eraman Kalbok. Sarazibar, ezkerrez txokoan, ondo ailegatu da Kalbo. Goiburuk atzeratu, ezkerrez, entzun urte gaiko txapa, Beitiaren pelota horrek. Goibururen pelotaka da. Boleaz eraman Kalbok. Sarazibarrek ezkerrez, arribatutako pelota. Ezkerrez Kalbok ondo atera. Goiburu, ezkerrez majo, pelota atera da. Kalbok indartxu, erreboteaz urruti izango pelota honek. Zuen asko falta. 6tik eraman segurarrak. Moztu txapagainan Beitiak ederki, jaso Sarazibarrek. Kalbo, indartxu. Errebototik motiboleaz juistu eramatu Goiburuk. Beste pelota bat atzera Beitiak. Eta hau ez zineraman oso tanto polita, borrokatua, eta Beitiaren bolea, Goiburuk ez zineraman, Jon, 3 eta gutxi. Bai, gorrik dominatzen jardun du tanton zati bate, baino emateu Kalbok hemen 20. partidu dula, ez da errebotea oso ondo neurtu, aire ondo sartu ditu, eta gero gaine pelota honatzunen, beha arrimatu errebotea, eta oin arte urdinek oso sendo aidea. Urdinak Beitia eta Kalbo, gorriak Sarazibar eta Goiburu, atarikoa da hemen jokoan dagoena, eta garko garaila, lehenengo multzora joango da, eta hor, Etxeberria, Leonez, Zestau eta Kalainorekin batera, ligila eran jokatuko den txapelketako bigarren fase izango da. Lehenengo fasea atarikoa, bigarrena ligila, eta gero ja finalerdiak eta finala. Eta orain Sarazibarrek partiduan gatu duen bigarren pelota. Ez zuen pelota txarra, baina gaizki atera zaio eskutik eta zuzenean bera joan zaio. Lau eta huts. Iruditu zei pixak gorputzea sartu zaiola eta igual, uste oso ondo bilatu dula aire, baina gero frontisen indion alboa eta indio pelotak eta igual utzin behartzen. Oain hemen saiatu behar da hor aurre-aurreño jun da tanto bukatzen. Hakea biken Beitiaren zat, zehan horik aurrelaria, 1 eta 80 zentimetrorekin. Hor da bingen, sake atera du, kantxa ardian botekin, ondo Goiburu. Ezkerrez Kalbok, segurarrak ere ezkerrez bostetik. Zabalera moztu Beitiak ondo, jaso Sarazibarrek. Kalbok, beldur zen, hormara sartuko tezen edo ez, lehenako sartu izan du ezkerrezkoa. Ez du eraman, beti izaten etor zalantza Jon, zine apuntatuko diot, Sarazibarri apuntatuko diot, Kalbori apuntatuko diot, Kalbori apuntatuko diot. Bai, nik uste emateko moduko azala, baina arte erakutsi ezker oso naukela, eta hori nik uste emateko moduko azula. Hor beti egoten da, ez da bai, batzutzat egindakoa, beste batzutzak aldutakoa, kaskotan ez dugu zalantzarik esan. Pelotari ikustu geratuko zaizkizu indakotzat apuntatzen maezu baino. Tanta jokoan da, bat eta lau markagailuan. Goiburu geraman. Ezkerrez Kalbok.
Gozatu gabeko pelota bolea Sarasibar. Beitiak atzeratu du. Eskatu dio Goiburu, baina Sarasibar bera jokatu txokoan da pelota, biparetakoa txapara. Sarasibar galdutakoa. Ez zuen aukera txarra, galdu egin du, eta markagailuan, berriro bigarren aldiz partiduan, lautantoko aldea, Beitiak eta Kalbok leheno lau eta utxokoan, eta orain joan bosta batekoan. Akaso bai presaka xamarrik uste tanto in nahi hortan, da nik uste, naiz da ondo aidan pelota bilatzen lan geixoin, eta naiz da aire jokaldie bilatu, uste ere baukela, ondo iruditzen zait airea eta asko jutea, baina igual onona dun arte, pixkat, ikustea hondik Goiburure oso sendoa idala, eta akaso lan pixka geixoen balu. Beitiaren zasakala, bote txarra egin dio eta falta. Bote txarra egin dio, boto etentea hortxe gazitu zaio, eta sakez falta. Bai, oso, ia atzea indio, ez dakit koskan bat jodun, hor metro terdi barrura hor raiatxo bate badaut, ez dakit gainen indion botea, Ez dakit errepikapena ikusteko aukerarik izango dugun, ez dago errepikapena ikusteko aukerarik, eta bost. Eta ikusen zule, hor bat, zaudeten tokian zaudetela, nahi bali ema diguzue, mezuren bat bidali, Uztaila eta buztua hilabete ederra dira, bai etxean egoteko eta bai kanpoan egoteko. Eta zaudeten tokia zaudetela, zerbait desan nahi bali ema diguzue, edo besterik gabe alako tokietan gaude, partida ikusten. Kasuntan edo zean, urin edo markinan edo segura mertan ere, bai, zerratik ez. Zaudeten tokia zaudetela, esan. Edo lantzen. Pelotariak, onuntzat tortzen direnak, badakite partida hauek gero streaming bidez ematen direla eta askotan familiari eta lagunegi, arratzarean erne. Gure partida ikusteko aukera daukaketa. Tantoa jokoan, Beitiak. Ezkarren Goiburuk utx. Ez zuen Jon pelota honesik ere zertxo ere. Ez, ikustea batzutan bote. Hemen bakigu estraño asko ditula pelotan, batzutan ibilite aurrenak gelditu eta ikustea pixkan neurri hartu ezinik dabiltzela. Zeita bi. Txakarekin tantorik ez, eta gainara falta bat. Falta, bige Beitiak egindakoa. Hor da. Zake gurutzatua. Ezker Goiburuk ondo eraman. Lauterretik Zabal da Kalbok. Sotamano Sarasibar. Kalbo. Goiburu guztetik, Zapazpian ikusi pelotari baina bainakatu da. Sarasibaren pelotaka da hona da. Boleaz Kalbo. Sarasibar, hirugarreko atrati pelotaka da. Boleaz Beitia. Ezkarren Goiburuk utx. Galdu duen bigarrena eta markagailuan partiduko zulorik handiena. Bostantoko aldea, Jon, 7 eta 2. Bai, galtzei, xamarda beltz bina artean pelota desente edi galtzen, urdinek... Bai, bost galdu dituzte. Bai, urdinek asko sendoa edia, Kalbo oso ondo edia, Beitiare ikustea, laneako da hola, oendiken, aurren deztu igual, tanto ibukatu, baina oso ondo edia, luze jogatzeien pelota erresateatzeu, da oin arte balio izaten nahi zaia. Gure estadistikak errepasatuz, ikusten dugu, Andoni Sarasibarrek 3 pelota galdu dituela, artea Goiburuk 2 galdu ditu, Bingen Beitiak aurrelari urdinak 2 tanto egin ditu eta 1 galdu, utxekin duen sakea, eta bere atzelariak Markel Kalbo Markinarrak tanto galdu du. Beraz, orain arte, jokatu diren 9 tantotatik egindakoak 2 bakarrik. Bai, esan deuna, zaila aurreneko aldiz jokatzen aideak gehienak, eta zaila da, oendiken usteet margena bauke bela, 7 eta 2, eta sake hartu, eta pixka partiduen norantza aldatzeuen. Profesionaletan sake bakarra dago, pasak egiten baldin badezu falta da. Hemen sake bakarra dago baita ere. Torneo bakoitzaren antolatzaileak erabakitzen du sake bat edo pasa bat edo 2 eman. Zuze iritziko zera, Jon? Nik, aldaketak hasieran ez zaizkigu gustatzen, beti xelebre bezala ikustitu, baina nik uste sakeen aldaketa horrekin asmau duela. Partidu ritmo gehiago emateio. Sake bakarraren aldekoa. Sake bakarraren aldekoa. Da, ritmo gehiago emateio partidu eta gaina horretz aparte fronte honetan pelota pixka geixo alima bizak egin usteet erreboteen mina hundi leikela. Bigarren botean eman dut txoperenak ala izango zen. Bai.
Hemen diken ez da ondo ikusi, baina denbora atiken nik bigarren moten. Hemen errepikapenen igual. Bai. Bigarren goten. 8-2. Realizazio bikaina gure lagunena. Onda ikusi da, bigarren botean hartu duela pelota Andoni Sarasibar. 8-2. Jokoan txapeketan sartzeko lehenengo txartela. Parti hau atarikoa da. Abuztuaren 5ean asteartez hasiko da txapeketa ofizialki. Eta abuztuko astearte guztietan, abuztuko asteazken guztietan, eta abuztuko azken larun batean, abuztuako 30 finalak. Kanta jokoan 8-2arekin Sarasibarrek moztu, ezkerre Beitia jaso, Sarasibarrek ezkerrez atzeratu, Boleaz Kalbo, Sarasibarrek utx. Presaka ari da, Jon. Bai, uste ja pelotan markadorei behidarei diela, tanto azkar xamerri nahi du eta akaso, lan pixkiat gehiago inbeharra du frontoi hauetan. Hau gero promesak bezala elitekoak abuztua berezik bete-beteko izango dute ez da. Lehen urtean akordatzen ez, zaket, zin pelotak izaten zian, 12 partidutik gora, baino gehiago zirela, ez ebitzanetatik. Bai, azkenen maila altunen dauken pelotarik, danetik eukitzeu, toki guztietan jogatzeko aukera eukitzeu, eta abuztunde esku gondo eukitzeko pelotari jokatu nahi du eta partiduk sobran izatea. Tanta jokoan, beheratzita Beitiaren sakea Boleaz erantzun du Sarasibarrek. Beitiak txokora, Sarasibarrek ezkerrez atzeratu, Airez Kalbo, Boleaz Sarasibar, ezker paretaren kontra Beitia, Sarasibarrek jaso, Beitiak eraman, Goiburuk ezkerrez atzeratu, Kalbo, Goibururen pelotaka da bikaina, Bostaria motek ginez ezkarra zonda eraman du Kalbo. Bolea Sarasibar. Beitia bote txarrekin diondo jaso du. Sarasibarrek irugarreko adotik zabalda. Boleaz Beitia, ezkarra Sarasibarrek jaso. Ezkerrez besagainez eman dio baina ez du asmatu. Iparetakoa zabalda. Eta atzeratu Sarasibarrek. Ara, ze tanto egin duen Kalbo. Berak azkenean irugarreko adotik gaitza zabalda. 10-2. Bai, bikaina. Aurretik entanto sona hasi baino. Oain hemen atzazetozten bi hiru pelota sotaman oso ondo jo ditu. Beste bat hemen 6 laurdenen ezkerrakin bezain botea eta gero jarri da eta osan detena oso ondo ikustea. Distantzik ondo hartuta duzke, da gaina oain tantoa behar gindu brillantea. Amaira bikaina. Genioan egindako bi bakarrekin dituela, hau hirugarrena, eta edarra izan da, gainerakoak utxegiteko tanto asko dauzkago. Utxegindako asko. Bai, kostatu zaigu, hau baino tanto ikusten atxalden zehar. Bizi joan neurketa da, hasiela oraindik 13 minutu baino ez eta jokatutakoak 12 tanto. Hemen partidurik gogorrenak ere, kosta egiten zaio 45 minututik pasatzea, normalean ibiltzen dira. Ordu erdiaren inguruan, minutu batzuk gora, minutu batzuk bera. 10-2arekin hartu beharreko atxeen hartu dute. Eta sakerako prest. Ingen Beitia Zeanoriko aurrelari. Aurten Zaramagan eta Ataunen maila ondan txapeldun izan dako. Goiburu da oraindik eserita dagoen, altzatu da segurarra. Metro bat 94 zentimetrorekin planta bikaineko pelotaria. Nik uste nekea baino gehiago daukeela partidu moztu nahi horiak. Azkenen bigarren deskansu edo eia, da nik uste gehiago dela, erabaki hona iruditzen zaite, bestela ohartzeako partidu juteko arrisku edo, eta haidi saiatzen mozten, baino tanto eiteak kostatzen nahi zaila. Zake atera du Beitiak, Beguruk eraman. Kalboren pelotak adarra da. Kantza erdia mote egin eta zeitiko Beguruk, ea baino barruan. Ezkerrez, Kalbok, Sarasira pelota bila irugarreko adora, hoz hartako atzera. Kalbok zeitik, seguru eraman. Beguru, iruteretik. Zeitik Kalbo, Bolea Sarasibar. Beitia jaso irugarren kuadrotik. Ezkerrez atzeratu, Beguru.
Atzera Kalbok. Beguruk askuinez. Beitiak Zabalera bikaina. Bai, oso Amaik eta bi. Sei eta utxeko partziala, Jon. Bai. Bost eta bi egotetik amaik eta bi. Take bat bote txarra indiolako falta indu. Beste bat erdi baztertutakoa Kalboi eroitzaio, baina bestela ondo haidie. Tantok itenea haidie, ja lau bost bat tanto inditu eta gero oindik mintzat defenditzea tokatu zaienen pelotek izko errealatu eta fini haidie. Aka biken beitiaren zat, oraindik sakarekin tantorik egin gabe. Erot bat galdu du gaina. Ezkerrez erantzun Beguruk. Zabalera ezkerrez Beitiak. Zokora Sarasibarrek. Beitiak ezkerrez Zabalera. Sarasibarrek airez moztu. Atzera ezkerrez Beitia. Beguruk gutz. Zokora bete-betean. Beguruk galdu duen 3. pelota. Bai, urruti xamar gelditzaio. Ixat pelota bombeuta etortzeanen da beti pelota gelditzeko joera. Frontoia hondi beti tiratzeu bizkalu urre, baina hemen guztiz gehatzen eta urruti xamar gehatu zaio. Aka bingen Beitiaren zat. Bai, kuriosoa da hemen ja urte batzu jogatu dituen pelotarik sake guztik Zabalea atatzeko, bueno, hemen zulo bat bost tala ordenen bota iten bai batzu Zabalea zuzen errebote sartzeko joera eukitzeu pelota da asko gostatzea, baina oain arte erabaki due sake guztik txoko atatzea. Ez da ondo jarri pelota hortara artea Beguruk. Merito urdinena. Markaga joan 13 eta 2. Giarrezuta gero alde handiago. Alde no esan dako, nahi baldin duzuren bat bidali, nole guztien ari zuten partidua, edo zer espero duzuen aurteko torneo ontatik, bere 37. egizioan, asa izan. Zakea Beitiak. Beiburu bostetik. Kalbo. Aldakada bikaina. Arrimotutako azkarrez Beiburu kondo atera du. Kalbo, hau ere bikaina. Osatuz. Zeitik Beiburu geraman. Azkarro najo, atera da pizka bat. Kalboren pelotak atzera. Eskuinu Beiburu. Kalbo kontarreko adotik. Bostetik atzeratu du Beiburu. Ezkerrez Kalbo seguru benetan. Beiburu. Zabaletik ezkerrez najo, pelota kantxa ardira. Kalbo atzeratu. Bolea Sarasibarrek txakora. Bi urdina pelota bila, Kalbo jaso. Beiburu minutarritik atzeratu. Kalbo. Bolea Sarasibar. Beitiaren pelotaka. Korpuz guztiarekin emadio eta errebotera doa. Eta tanto. 14 eta 2. Bai, oso ondo daide urdinek, Mateu partiu mordu bat jugatuta gaudiela, ez du pelotai bat erregalatzen da. Lehenengo aldiz, aurreneko alditan fronte honetan etorritakon hori kostatzea. Emateu beno pixka zabalagoa fronte honetan tanto inin behar dela, baina ez galtzeke asko balio eta urdinek baina arte handitun bi pelota hori etxek galdu ditu, baina erabaki guztiz onak gaidi hartzen da baina arte erresi dituaz. Lehenengo arrobota ikusi dugu, Jon. Bai, baina eman da, ez da izan pelota. Bai. Ja, keinoerekin ikustik ez gorpuz guztia sartu dut pelotari jotzerakoan, hemen dagoago harripikapena. Bai, fronte honetan... Bote gazean egin dut, eta... Fronte honetan garbido errebotek egon berdula, baina oain jodun bezala jota. Bai. Ikusi izan ditu partidu kaso errexamar sartzen. Iaz perski erreboteren mila joan izango baliz zela jodu pelota. Eta noski, txapeketa ontarako, torre ontarako, hainbat babesle badauzkagu. Batzuk hemen pelotalokoan bertan bere iragarkiak dituztenak, beste batzuk aldizkarian, eta beste batzuk orentxe ikusiko dituzuen bezala, Antigoko tabernaria ditugu. Zarika, Olillos, Antigoko bodegoia, Balandrino, Aspaldiko Urgain, Teresatxo, Bentaberri, guzti eskerrik asko. 14 eta 2. 8 tanto da daukate urdinak, Bingen Beitiak eta Markel Kalbo bizkaitarrak, eginan sartzeko txartela. Eginan, nahi dituzte, Etxeberria eta Leonet, ez dago eta Garaña. Zake aire zerantzun du Sarasibarrek. Beitiak guzta bakatu da.
Goiburuk lautik ezkerrez. Bosgarren kuadrotik Kalbo ondo. Olea Salazibar. Beitiaren pentaka da, gozatu zederki atzera. Goiburuk, ez da ondo jarri baina eraman du. Ezkerrez Zabal da moztu Beitiak. Zabalean utzi Salazibarrek, ala. Jokaldia egin izan du, ez zuen txarra. Zabaletik Beitiak pelotari, baino bera galdu du. Galdu den bigarren pelota da. 3-4. Bai, tantoa ondo mugitu du, baina erreote ondoaino arrimatu du pelota. Baina gero mozten hasianen bera juntzaio. Gorriak egindako 3 tantoak, urdinak aldutakoak. Bai, oain ikustea Kalbok dominatu iteula Goiburu. Eta Sarazio ere urruti xamarreti sartu nahien dabil, baina frontoi enten urrutiken adibidez luze jokatuta zaie da gero frontoi ontan lurren ez da pelota asko ibiltzen. Eta kostatzen ez zaie bai. Sake aire zerantzun du Beitiak. Goiburuk atzeratu. Kalboren pelotak da bikaina. Bosteretik Goiburu, egorarrak. Kalbok atzeratu. Goibururen este pelotak da bat arribatutakoa. Ezkerrez Kalbo jaso. Salazibar pelota bila dator, laugarren kuadroraino. Txapa gainean moztu. Ezkerrez ezti jaso. Beitiak, Salazibarren zatapuntatuko dugun tantoa da, markagailuan 4-4. Bai, dejada hona zan, da ikusi atze etorri eta beste pausu bat eman edu laurra igual Salazibarrek. Nik uste bingenek jasotzeko bazan, jasotzeko moduko pelota zula, beak tanto ini izan dio txuko diztabalea. Eta laugarren akorrintzat. Sake Salazibarrek, boleaz Beitia. Salazibarrek erugarren badotik atzeratu. Ezkerrez ondo eraman Kalbok. Bolea txapa gainean ederki moztu Salazibarrek. Jaso Beitiak, berriro txokora. Ezkerrez pelota bila joan da Kalbo atzelaria. Kalbok aurrean segitzen du. Bere aurrelaria da atzean dagoen orain. Hor segitzen du aurrean. Beitia atzelarian netan ezkerra irez eraman. Goiburuk ez du gozatu. Boleaz. Ara. Kalbok aurrelari izango baliz bezalaxe, aurrean boleaz ondo bokatu duen tantoa. 15-4. Bai, emate honez suplente bateo falta alen bat aurrari falta alen bat jogatzeko mongu. Baina arte hopi tanto eharren txuna mintzat, behak inditu. Bai, patzen nuen pasatu jaten datu abiltzat ondo baldin badago. Goibururen kasuan 1,84 eta Kalbo ere 1,87 ondo dago. Bai, hemen Goiburun ondo nestu ematen muten ondiani, baina gero kontuta albo etortzean Orduan kontu saltu da. Zakea Beitiak 15-4. Goiburu guztiek ezkerrez. Kalboren pelotak adatzera. Asmatu hor Beitiak. Salazibarrek biparetakoa. Jaso Beitiak. Txokoan ez du asmatu. Arroi bota du eta Kalbo ondo ailegatu da. Goibururen pelotak adatzera. Kalbo, gora. 5-15. Kalbo galdu duen bigarren pelota. Bai, ondo soltatu, eskun neharti sartu, baina gora juntzaio. Alare guen ikuska Salazibarrek bizigar ritmo jarri eta tantoa moitzeko gaitasun gehixo egin da biela, sakeare eskun dauke eta hori aprotxatuz. Sake atea du Salazibarrek. Aire zerantzun bikaina eman Beitiak. Goiburuk atzeratu. Bikaina berriro Kalbo. Goiburuk. Kalbo jutzi. Salazibarrek txakora. Ezkerrez Zabal da Beitiak. Jaso Kalbok Salazibarren pelotari ez zuen arroza. Errebotera ote dijo hau. Bolea zatzetik ezin eraman. Beitiak eta Salazibar. Txispagia batekin eta asmatzen oraingo honetan. 6-15. Bai, tanto oso ona joa du. Gehien engantxo hori behar ja nahiko izango zen, baina oso ondo kubritu jatzabala Kalbok eta gero alare pelotazo eharra jogu batzea. Sake igual probetxu kutxutxamar Beitiak sotamano errexartzen nahi zaio zakea. A ber, ikusi dugu. Bai, ezkerri ere zergi sartu da. Moztu Zabalean Salazibarrek eta tantoa. Bueno. Lehenengo parte luzean egin duzuten orantxe egiten. Bai. 3 tanto segidan, 7-15. Bai, ez da oaindiken aldea hundide marka hori, baina usia joku aldatu da. Lehemateko oain arte urdinek dominatu dituzuen, galdu etzuen egiten da, oain Salazibarrek eskun pelotak hobeto xoi da sartzen, ritmoa sartzen nahi da. Eta, piskat,
mugimendu mentza jarraitu urdinak. Zake atera dugu bolea zutx. Beitiak. Arrasibarrek egindako laugarren tantoa. Zake egin duen estrenekoa. 8 eta 5. Eta orain utxartea urdinak eskatu dute. Profesionaletan ezin da egin. Zaketik kontrariak tanto egiten duenean, baina bai, erabaki hona irutu zait. Oendiken tarte harrauke, baina partiu busketa aldatzen nahi da, eta uste gaine etorri aurretiken partiu moztea egoki izan dela. 8 eta 5. Ematen zuen partidua istan batean zaigula, ala gondirelako, 15 eta 4, 14 eta 2 ere bai. Orain 8 eta 5, partidua dela, 26 minutu ditugu. Badakizue honen ondoren elite mailako atariko izango dugula. Eta hor, Einor Gizeaga eta Ander Garmendia, Eki Irribarria eta Ingeru Bernoloren kontra. Beste edozein partidutan, edozein torneotan egoetu esateko, titularrak izango diratekena, baina hemen txartelaren bila joan behar. Bai, hemen izan zitezkeen laseazko titularrak, pareja oso onak. Baina, danantza tobi ez dago, eta hauten aurrekan borak eta jogatzea. Tanta jokoan da, 8 eta 5. Kalboren pelotaka da. Ezkarrez Beguru. Eskuinez atzeratu Kalbo. Beguru, segurorra. Hauzarrian. Kalbo Glauteretik jaso. Ezkarrez Beguru. Ezkarrez zabalera moztu dikain. Beitiak jaso Sarasibarrek. Sarasibarrek atzeratu jaso Beguru. Sarasibarrek ezkarrez Beitia barkatu batzera. Ezkarrez Beguru geraman. Beitia golea, Sarasibarrek hirugarren kuadrotik. Beitia zabalera moztu, Sarasibarrek rekonda ondo jaso, arazoa korrikentzat, bolea zeraman Kalbok, Sarasibarrek moztu txapa gainean, kaso Beitiak, oso nazien dijoan tantoa da, bi aurlariak erorri bileira, hiru kuadrotan sartuta, atzeratu Kalbok, ezkerrez Beitiak, Beguru, zabaletik bostarutik, Kalbo, txukora jokatzea erabaki, Sarasibarrek atzeratu. Kalboren bolea, Beguru pelota bila hirugarren kuadrora. Bostetik jaso, Kalbo. Beguru katzera. Kalbo eskuinez. Ezkarrez Beguru aurrean utziz. Aukerako pelota utzi dio Beitiak Sarasibarri. Horrek atzeratzea erabaki. Ezkerrez Aguilez zeraman Kalbo, Sarasibarri beste bat atzera. Kalbo defensa lanetan, bolea zeraman, Beguru aurrera doa. Iruti jo eta atzera. Tegarre kuadrotik Kalbo. Sarasibarre golea, ondo jo gabe. Beitiak ezkerrez. Beguru pelota bila doa. Irutertik oso ondo. Erremotetik hartu behar izan pelotak. Seitik eraman Kalbo. Ara! Eta azkenen Sarasibarre Kalbo. 16 eta 8. Bai, hemendik Kalbo galtura oso ondo ematei batzetik da Sarasibarra akaso presak xamar baina ez da, beste pare bat bolere joditu ja pasatzea zigoaztenak, beste aukera eman dienak, eta baina azkeneko utzeitearen uste, urruti xamarretiken, gainetik pasatzen zigoan pelota zala, eta ez zala aukerik onena. Bueno, erabat itxuratu zaigu pilotalekoa. Bagizu, lehen gortean pelotalekoa udalitzarena da. Da moldaketa bat egin zuela. Kalbo kosta bat atzera. Beguru jaso.
Orlariak aukera gutxirekin. Atzera Kalbok, Goiburu. Bostean da, gora. Horraz, ari ziren bata bai, bestea ere bai, eta azkenean artea Goiburu Segurarrak goiko koltseira bota dugu, hemen koltseirik ez dago. Ez area dago eta zaretan bota du. 17 eta 8. Bai, ikustea tantok eta asko hasiera baino lehiatu izaten nahi diela. Baino margen olako akatsa egiteko margenik gabe geratu die eta hemendik aurrera beste biru fallo egiten baitu olakok partio joan zaia. Bakea Beitiak, Sotaman osondo Sarasibar. Bolea zabalde intentzio guztiarik Beitia Sarasibarrek ondo jaso. Kalbok, laugarren kuadrotik. Sarasibar. Bosgarren kuadrotik jaso Kalbok. Goiburuk. Eskerkada de caña. Seiti Kalbok jaso. Iparetakoa, gaizki jotako Sarasibarrek. Arazorik gabe Beitiak harrapatu. Atzera Goiburu. Kalbok, nautik. Eskoinez atzeratuko Goiburuk. Kalboren pelota kada ona da. Goiburuk ezkerrez. Beitia zabal da harro. Ara. Sotaman ojotako iparetakoa, jaso egin du Beitiak, orain txokan utzi. Tanto. Ederra, Sarasibarna. Egin duen bosgarren tantoa. Bai. Izan da. Oso iparetako atzen erreza eta azkenean txokan erabaki. Bai, hemen biparetakin min asko egitea, azken Zabaleko kontrakantxeare harrimatzen balin badezu pelota kosta egitea sartzea, frontoi gehienak dauken metro, frontiseko metro bat gehi hori lurre baino ere ez dauke, eta oain arte igual gehi bai die, urdinek seguruan txea, gorrik geixo bai die arriskatzen baino galtzen ebai eta hortik joa partiko. Igual berandu, pizten hasi girelako ez da. Ba, izan duten aurreneko alditako partiu gutxi jugatuta daude hemen, da arriskue egotea esan dezun bezala hemen ordu erdi 35 minutuko partiu izateie, aurren hasiera txarra ematen maiozu, posta egitea gero buelta ematea eta enteratzeako, urren urte arte, geldiko garra. Ikaina, Goibururen pelotaka da. Seiti Kalbok. Goiburu beste bat, lautarritik lautarrira. Eta Kalbok bostetik bostera. Goiburu ezkerrez. Lautarritik Kalbok. Txokoan, Beitiak, jaso Sarasibarrek. Goleaz Beitia. Sarasibar. Narri handiko peloteria ikusten da. Bizi ibiltzen dena. Baina lehenengo partean asko galdu dute eta orain kosta ari dira. Kalbok atzeratu. Goiburuk. Bote txarrek dio, no jaso du. Kalbok ez du gozatu. Ezkerrez airez Beitiak txokora Sarasibarrek. Txokora Beitiak. Sarasibarrek atzeratu. Boleaz Kalbok zabalga. Sarasibarrek atzera. Boleaz zarain Sarasibarrek. Ezkerrez Kalbok jaso. Goiburu. Boleaz Kalbok eraman, ez du txarra Sarasibarrek. Azkeraz erabaki du, Boleaz nolala eraman du. Beitiak, Goiburu aurrera doa, zabalera jokatu, zaila zuen, Sarasibarrek ezkerez joduen bezala Boleaz jotzea baino, tantako segitzen du, ez zinbukatu da ebil. Txokoan Beitiak, iparetakoa, tanto ederra! Sarasibarrek. Egin duen zeigarna. Bai, zoragarri oso pelota zaiei. Oso dejado. Bera da, tanto gehien egiten ariena, da azkeneko tantoetan berarekin ari gerak egin gozatzen. Gaina oso tanto unak aide egiten, haure oso pelota zai ezan, eta bikaini izan da. Beste atxeden bat, ordinak hartzea erabaki dutena, 10:07. Ikusteana bai, Beiti eta Kalbo bik txokoa oso ondo kurritze duela, eta igual Sarasibarreko Goiburuk jotzeuen, hemen Zabaleko atzeko hau librexo ikuste ez da. Oin arte atze jotzeuen beti txokoa jotzeu eta Kalbo hor jartzaile lauterdiko paren, da aire pelota ikustea errez zartzeula frontisen. Eta orduan nahiko eroso ikustea, eta nik gorriri neu botiroan esan honien, hor aurren pelota hartzeuen, igual zabalduz atzea jotzea okiko izango litzakela. Kontroliak urruti dituzte, Sarasibarrek eta Goiburuk.
zazpi tantora, baina urrutiago izan dituzte. 12 tantoz, 2 eta 14 galtzen eman direlako. Kantxara... Bai, eta markailu ere bai, baina ikustea partidu jokun aldatu da era. Bai. Bigarren partean urdinak gehiago dira. Bigarren partean gorriak gehiago dira. Bai, Sarrasi garrari da egintzen da. Bai, tanto bintzat erresio haide egiten. Oan ikuste urdinek oso gutxi erregalatzea bela, eta partidu hauetan ja 17-10 erregalatzez balin behazu, gorrik asko asmatzen bago akaso buelta emagoia, baina urdinek ez du ematen behaiek erreztasun handik emagoienik. Sarrasi barrek egindako 6 dauzka, horietako bat sakarekin. Eta behitiak egindako 5 ditu, sakarekin bakarren ez. Sarrasi barrek atera du sakea. Ezkerrez, Uizto jaso Kalbo. Sarrasi barrek atzeratu ezkerrez. Kalbo, 6. kuadrotik. Bolea Sarrasi bartzekoan. Ezkerren jaso behitiak. Baiguru. Pelotakada bikaina. Errebotera joangote da. Ez zuen asko behar boti bolea zen amandu. Kalbo. Sarrasi barrek beste bat atzera. Kalbo jaso. Sarrasi barrek arroegi utzi duzekoan. Atzelaria iritsi da. Zabalena bidali. Jokaldiekin Sarrasi barrek. Beiti atzean dago, ara. Sarrasi barrek beste bat. 11 eta 17. Kanto derra egin du, berak egin du, atzean, aurrean. Txokon airez utzi du, pelota bat nahikau kaskarra, gero bipar eta una bauta dio Kalbo, baino, bueltan... Gantxo bikainarekin erabaki, 11 eta 17. Bakea Sarrasi barrentzat. Bere laguna artea Baiguru animatu du. Eta tanto, 12 eta 17. Sotamanoz erantzune izan du. Bigen behitiak esakea. Bai, nik uste... Bostantera, torri gira, Jon? Sake horiek Kalbo gondo eman lituzkela, hemen atze-atzez palin bat pelota asko, hori lau terdiko pelotaz izan zuen, da nik uste erresartu lituzkela, baina pelota azkar etortzea eta inertzia hortan askotan jotzeko ohitura eukizan du aurrelarik. Kalbo katzeratu, Baiguruk, 12 eta 17. 5 tantora kontrariak, eta urdinek 5 tantora garaipena. Kalbo. Ezkerren Baiguru. Kantxardian pelota. Kalbo. Sarrasi pelota bila irutar dira, ezkerka da, Zabalera. Eraman Kalbo. Jaso Sarrasi barrez, ez du txarra behitiak. Joz hartako atzera, ara, gora. 13. Bai. Arrisko hori zeukan pelota horrek. Bai, baina pelotaka horriztu zer esatik goie justu ikutu, bestela errebote garbi jogozun. Nik uste hori erabaki hona izan dela, segurazki partidua zera jogatzen barrun izan gontzan, oain dena kontra izaia ateatzen. Badatoz eta urdinek erota urdurigo. Lau tantora. Bai, eta partidua erabat aldatuta jokun, esan duen bezala, erabat aldatuta. Urdinek hasieran behiek intako tanto baino gehiago gorrin oparik izan die. Oparik izpalin baue, saiatu merko egiten. Dala egon dira, Jon. Handiko nuntz beheratzi eta biko partziala urdinentzat. Bai, urdinek ez nuke esango, erregalatzen nahi denik, baina Sarrasi barrek beste martxa bat daukela ikuste bain. Eta, hemen di, Gorrientzat, beheratzi dariko partziala eta asko da. Lehenagotik ala ibili gira urdinak justu. Alde handiarekin malau eta bi. Orantxe galdu du ba. Bai, opari urdinek poze harra hartuko zuen, tanto inezten da izien, da hola pelota erresamarra. Baiguru galdu duen 5. pelota. Bueno, lehenu nioen, Jon, pelotan zaila dela hemen aldea gote ezta, motelenetik gizien erata zuk esango jazu. Oain arte ustez materiala oso ona da. Ikusi egiteu biru errebote, beste biru boti bolea, baina pelotatzo gondo jotago izan die. Aurrene ikuste abiadura sartutako pelota geixo ibiltzela eta mini eta buela, eta ikutzen zait oso materiale egoki da hola. Bingen behitia, sake atera du ezkerrez zairez Sarrasi bar. Behitiak ezkerrez atzeratu. Baiguruk ezkerrez. Lauteretik eraman. Sarrasi barrak atzera, boleaz behitia.
Sarasibarre txakora, Beitia jaso, Zabalera korrika dator sekurako, Goiburuk, ondo libratu du Goiko Txapadik. Albok, Sarasibarre txakora, pena. Aukera hona zuen, berare hartu da aukera hon hortaz. Nik uste gainen izan dare Beitia bingen iritsiko zala, iristeko modu motuzen iritu zait. Emeretzi eta amairu. Urbildu dira lau tantora, baino azken bi tantoi esker, 6 tantoko aldea Beitia Kalborentzat, 3 tantora igilara joateko txartela. Sarasibarrek ezker esaka irantzun du. Eta Zabalera bota Kalbok, bigarren botean dio Beitiak, epaileak ez du zertxo ere esan. Goiburu geraman, ez da da ikusi gezun joan. Nik aurrene honituko zait, izan dela. Bueno, oza, tanto jokoan dagoela, txokora moztu Kalbok eta tanto. Edarra moztu du. 30-13. Bai, behak hirugarren tanto bat du aurren da ikustea gila jokaldi bota ditu nene guzti zentzune bota ditu, behartzan garaien, eta binken on batela onduta, partiuko hoena behizaten egin. 30-13, beste atxeen bat. Baina partiduak 42 minutu. Bai, gortzen nahi da, guain hasieran tanto mosamarra baino, guain bai lau pelotarik korrek asko indako tanto izaten nahi dira. Eta, guain ikusiko, bueno, haber partidua isten asmatzen edo beste sustotxo bat jasotzen ben. Berandu etorri den ikuslari, gogoratuko dugu. Antigoko txapelketa ofizialki abuztuaren bostean, asteartean hasiko dela, eta abuztu guztiko astearte eta asteazken guzti da izango ditukola partiduak. Gero finela abuztuaren 30-ean, larun batean, baina gaur eta datorren ostegunean atarikoa ditugula. Atariko hietan, promesa mailan 2 multzotarako bikote bana joango da, eta elite mailan berdin 2 multzotarako bikote bana joango da. Eta haren ondoren, bikaina azaltzen da. Atarikoa da, baina bueno, edo zintoko idan ere finala izan zitekeen Ekirribarria eta Ingeru Bernaola, Inau Lizeaga eta Ander Garmendiaren kontrakoa. Sakea biken Beitiaren zat. Behanuriko aurlariak, oraindik ez du tantoarekin, tanto bakar batekin, azu aukera askoia. Gehienez 2. 30-13. Hor da Beitia. Lauterdian bote egin, sake atera, sake laburra atera dut, txostegin dio, baina laian datu zen Sarasibarrek. Zabalera moztu Kalbok, Sarasibarrek Zabaleran utzi, bigarren, orain zalantzak gehiago daukat, bigarren botean eman dio Beitiari. Nik aurreneko nizan dela esan honon. Neri ala ditu zait. Bai, nik hoen digen, errepikaldi ikusita ere, aurreneko boten izan otean mantentzat. Hor zalantza gehixio. Ez da arreza, Ez, da gaina... Hore, erabaki hartu berra daukazu eta guk bentsa ikusi behin da ikusi bitan da. Hirugarren honen garbi erbitzeu geldiu eta txoperena una gorrez bidu, segundo bat baino gutxio erabaki hartzeko. Aire sartu da Beitia sake hortara, baina utxegin egin du. Eta 15garrena, 15 eta 20. Sake zekindeko 3garrena Andoni Sarasibarrek. Hor da Andoni, sake atera du. Golea zerantzun Beitiak. Ezkerrez, Goiburuk atzeratu. Eskuinez Kalbok eraman. Goiburu lauterretik. Kalbok. Aso bosteretik ezkerrez. Goiburu, segura horrak atzeratu eskuinez. Ikustea Kalbok hemen errebote ondo inguratzen, ze ondo apoiatzen, jo behar duen eskue atzen, erreboten, distantzia guztiz justua hartzeko, baina arte ikusia, errebote atzetik hemendiken pelotek ez dula galdu, eta bauke teknika hori, eta baki frontoi momentu bagoitzen zen neurritan
jokatuta da. Oso ondo joan, ondo hori ez. Gaiburu den pelotaka da. Kalbo, gozetik. Ezkerrez Gaiburu. Ezkerrez Kalbo jaso. Karasibar pelota bila, hirugarreko adora. Jo, ezkerrez atzera. Arribatutako pelota. Kalbo gosteretik atera. Gaiburu. Ezkerrez Kalbok. Sarasibar berriro pelota bila atzera. Kalbok ezkerrez eraman ez du txarra Sarasibarrek, aukerako pelota dauka. Txokal, moztu tanto. Amaseita, hogei. Bai, oaingon uste bai hartu ditu erabaki honen, oaingo tanton asko landu du tantoa, ero nahi honen, deja matematikoa. Indako 10 tanto. Sarasibarrek, oidatik irusakarekin. Bai, igual faltan uixo gota dio, ez da tanto gixo landuta gonitea jokaldi horiek. Iruditu zait, partidun tramo batzuta mintzat azkartxo jokatu dula, azkar egitantu nahi horrek. Galdutako batzuk Bai, lehenengo partean galdu ditu asko, 7 galdu ditu. Bai, iruditu zait. 7 baina itatik... bi Sarasibar oso ezberdin ikusten ari gara. Bai. Lehenengo parteko eta bigarna. Tanta jokoan, bigarna aldiz dira. Lau tantara, lehenengo tantotako aketuz, noski. Baina alako aldearekin egon dira, 4 eta 2, handiko nuntz bigarren aldiz. 13 eta 17 bezala, oraintxe 16 eta 20an. Gaiburu. Kalbo bikain atzeratuz. Ezkerrez eraman Gaiburu. Kalbok, gozatuz ederki atzera. Ara, tanto. Bai, bosgarrengo marra gainen indu. Botea justu hor pintura da, eta beti, pinturan bote iteunen pelota gehiago ibiltzeko joera hartzu lurren, da... 21 eta 16. Bingen 20-aren zat. Partidoko azken sakea. Berrogida 7 minutu norketa hasiera. Okoan, liginan sartzeko txartela. Hemengo bikote irabazlean, lehenengo multzora joango da, eta hor daude zai, Etxeberria eta Leonet, Zestao eta Garaino. Ara, eta bokatu da partida, beira. Partidu guztia tantorik egin gabe, sakaz eta justu azkeniko tantoan, Sotamano sortu da, Andoni Sarasibar sake erantzutera, eta erantzun gabe utzi du pelota, 48 minutuko iraupenarekin, oso bi parte ezberdin, Jon. Lehenengoan oso nagusi izan dira Beitia eta Kalbo, bigarrenean Sarasibar eta Gaiburu, baina suspertzeko beranduia. Nik uste urdin meritu zirazuela azkenen. Partidun uste erregularro izan dela, ez zait iruditu bigarren parte naiz da Sarasibarrek asko asmatuta horrekin istutu bizkat, baina iruditu zait ez urdine bere induelako, eta horrik, bizkat ritmuka jogatu da, aurreneko parteen asko paritu du, bigarren ondia etorri nahi hortan asmatu du, baina bai iruditu zaitena, urdinek oso bikote sendo egin du, eta gaur talden tokatu daizkien bi bikotek ikusi gotzuen, eta uste eukiko goela, analizatu goela bizkat eta ikusi goela, pelotan asko jogatu beharko goela hori irazteko. Guazen protagonisten bila, lehenagotik irabazleetako bat izango dugu, Bingen Beitia, eta gero Marker Kalbo. Nahi baldin bazu atxein txiki bat hartu, Jon? Oso ondo. Gari protagonisten bila, no? Punto número 6, 90. 9-0.
Bueno, gurekin irabazetako bat, Bigen Beitia, zean horiko aurrelaria, arratsaldean da zorionak. Sofrituz ez da, lehenengo partean oso ondo, 14-2 irabazten da, ze pasatu da gero? Hasira konfiantzak oso ondo, gero ja berak sartu dauz bejada batzuk eta pure bildurtin gara, nik batez be, da gero enoan hankak eta enoa esan ipinten ondo eta kostata ibilinez. Botea ezin hartu, ez nasi bili guzture, eskerra Markeleri partida atera daula. Sarrasibarrek lan asko mandizu bigarren partean, Bai, bera hasi tanto egiten, konfiantza hartu dago eta konfiantza gal batera tanto hasi ez hartzean, da ni partidutik urtetan hasinez. Orduan, berari alde eta niri kontra joan da partida. Bueno, lehenengo aldiz zaude hemen Antiagon, zer iruditu zaizu? Lehenengo aldiz, fronte ikusite gustokoa emoten izino hasieran, hasieran gustora eta hori. Ez da frontoi erreza jolasako azkenean desberdina eta, txapelketan hobeto ibilten garen gaur baino. Bueno, importantea zen gaurkoa, ja ligilan sartu zeratelako, Etxeberria Leonet eta Zestao Garañorekin batera. Zer iruditzen zaizu daukazuen grupo? Talde gogorra. Aber zelan doan txapelketea eta ikusiko gu zelan doan. Partidu asko kanbitan data. Zorionak, eskerrik asko. Bai, zuri. Hau ezeko datzen digu Markelek. Eta gurekin beste irabazlea. Markinarra, Markel Calvo, arratsaldeon, zorionak. Bai, arratsaldeon, eskerrik asko. Sofrituz, hainarra zibili zeratea 14-2 eta bukaeran, ze pasatu da? Bai, hasieran errez hasi daizuk, mina itxeen du, baina gero, neue kantzabina, bingen nire, gauzak jako ez urten hain beste eta amaieran kostate irazi bai. Sarrasibarrek asto hartu zaitu, Goiburuk ere lan egin du, lan emantizu horratzean, baina ez du hartu zaitu berezik Sarrasibarrek. Bai, pelotari peligrosua, ez da, postura hona domini izatxu, eskumiaz dejak eta ipa eta ondo bota dutxu eta horre kostaiak txokun defendiz eta olakok, bai. Markel, beste frontoi danez bezala, hemen aurren ibiltzeko aukera ere baukazu. Dejada zabalean, txokan ibilizera, hau frontoi diferentea da. Bai, hemen aurra jundakun atzerari xope, geure gauzatxe behitxe guz, eta urtezti epara gauzak eta posik horraldetik, bai. Bueno, sartu zerete ja ligilan, Etxeberria Leonet, Zestao eta Garañorekin batera. Zer iritzaizu grupoan? Pareja gorrak, ez da, togera gorantogeran kontra lehenko partidua biherra enbiko, baina, geure aukerakin semifinaleta heltzeko, bai. Bueno, Markineko lagunita esan, partiduak hemen telebizatu direla streaming bidez, eta gaur ere bat izango zen ikusten, ez da? Igual kuadreakon bat vamos anbira, baina, urrengorako. Urrengorako eta bixe du, etortzen balde bai iragoeto, baina bestela telebizaz badaukatela partida ikusten gaukera. Izan zelan, eskerra asko. Zoriona, Markel. Bai, zeuri. Bueno, bi protagonisten hitzak entzun ditugu, bagoaz gu ere atxeen txiki bat hartzera, eta berehala gaude, elite mailakoekin, Lizeagak eta Karmeniak, Irribarria eta Bernalen kontra jokatuko duten partidarekin.
Arratsaldean berriro ere, hementsa gaituzte Antigoko txapelketaren 77. edizioko atarikoarekin. Lehenengo partiduaren berri eman dizuegu. Lehenengo agoratuko dugu promesa mailan Bingen Beitia Zeanurikoak eta Markel Kalbo Markinarrak 22-16koaz menden hartu dituztela Andoni Sarasiberreta arteako iburu. Eta honen bestez, final erdietarako ligilarako txartela lortu dutela. Hor lehenengo multzoan ziren Etxeberria, Leonet eta Zestau eta Garaino, eta orain Beitia eta Kalbo sartu dira ligila hortan. Orain elite mailako partida izango dugu. Einau Lizeaga, Astigarrakoa, 1,84 cm egin ere. Planta Darrako pelotaria. Ander Garmendia, Lazkaokoa, 1,85 m. Antiona Pezetxea zen goizutarra jokatzeko, baina azken orduko baja izan da. Garriko gorri zarituko direnak, oietxe. Einau Lizeaga eta Ander Garmendia,
Garrik Ordinez, Eki Irribarria, Aramakoa, 20 urteko pelotaria. Era naia Iker Remenda, gaur partida ikusten. Goratuko dugu orantxe denbora asko ez dela. 22 urte zazkitikoen munduko txapelketare lortu zula Ekik. Eki Aingeru Bernalarekin izango da. 21 urteko Mañariarra, Aingeru Bernaola. Honek ere gauza asko erakutsi dituenak, hemen frontoi honetan bertan ere bai. Aurten Euskal Herriko alditeko txapeldun izan zen. Ataungoari irabazi du. Polita saltzen dela partidua, Jon. Bai, Urdinek pixkat favorito izango dira iruditzen zait. Ez partiduetan bakarriken, behi da jardun dut gero datuzen bikote eta esan honuke ia denakin ez balin ba behi izango dira favorito partidu denetan. Azkenean Bernaolak, hemen fronte honetan erresko gatzeu, Iribarriak behan eskui horrekin pelota erreotean errez sartzeko aukera auke. Eta Lizaga eta Garmendia bauket ikusteko kuriosia da, aber behaien frontoien nola kokatzein bai, Garmendia ezker itxi da. Eta ez da gizager estatzeko eta Iribarriak sakez zabalea eta goiola, ez da Lizaga saiatuko nahi hartzen, o bik atzu xamare jarri eta kubrituko guen, iruditzen zait, jokapena pixkat aldatu beharko goela beste bikote jartzeinen eratatik. Sake Zabala esan duzula eta oztuguna etortzeko altzea? Bai, libre antxe balimana izetortzeko Egiurenetik. asmoa bauket. Osko berezia hartako Egiurenarek, arek beti txokotik txokora. Bai, baino... Bazutan txokotik Zabala ere baino beti txokotik. Bai, baino frontoi denetan... Bai, denetan. Bueno, hemen segitzen dugu da. Pelotariak noiz Mikel Txaperena epaileak esango, ja lanean hasi behar duzue. Lazar esango dira. Bi aurrelarik abiadura zugarri emateie pelotai. Eta nik uste behaie jotzeuenen bi atzelari miniteko arrisku edola. Eta ikusiko, emategun partidu honek. Partidu hontako irabazleak lehenengo multzora joango dira. Lehenengo multzoan zai daudenak Amiano Balerdi eta Rekalde Apeztegia. Eta gaurko bikote garaia izango da hirugarren bikotea. Eta ostegunean arratsaldeko 7:00 hau utxe dira egun xelebreak. Txapelketa guztia hemen astearte eta asteazkenetan jokatzen dela. Justu aste hontako dira egun horietan jokatzen ez diren bakarrak. Gaur astelena eta datorren ostegunean berriro. Eta bihar okerrik ezen eta azken orduko aldaketarik ezean. Promesa mailan Ramirez eta Beloki, Gurrola eta Opinera izango dira. Eta horko garaia Murua Santesteban eta Ibarruzea Kanseko ere multzora joko da. Leheno komentatzen dizunean hauetan berdin elitean, nahiz promesan mailan Bizkaian asko, guztuan gehiago, torneo asko daudela, partidu asko daudela, ez dela harritzekoa aldaketak sarritan egotea. Ez da harritzekoa, partidu elkarrekin tokatzean aparte eskuek eta... Eta gero Zomeiako torneoa beti izatea eta herrietako festa direnak eta... Da nik uste fronti honek igual esku bete pixek utxio kastigatzitula, pelota azkenen abiadura galduta etortzea eskunda, nahiko gozo zartela esango nuke, baina, udarako kanponato desente balin bauzkezu frontoi luzen, zaila, eta segurazki guk ez dugu egiten kanpotik, baina gaurko zortziko tenen bakarrenatek esku guztu xamarek harriko ziren. Hori bai, oker espalin banago, gaurko galtzaileak badute gero ordezko lanetan sartzeko aukera. Berez ez daude torneoan. Torneoan parte hartzen duenak horrek ezin du ordezkatzerik egin, baina gaur hemen lehenengoan adibidez galtzaile eta iren Sarasibarretako inguruk, badaukate beste norbait ordezkatzea, eta hemen berdin pasatuko da, gaurko elite mailako partidu honetan, galtzaile ateratzen direnek, badaukate beste norbait ordezkatzea. Oso ordezko nahi dago, Bai, zene gaur, esan dezten dugu buru asenak ez gure ikusi maia oso poliki eman duela, eta, hemengo galtzaiek gala emateuen, da aukera badaukeben, aukerek ez balin bauko eta titular guzti jogatzeko maun baude, baina
Pelotaren orkezpena egitera doaz. Eta gu berriro baliatuko dugu aukera hau. Esateko nahi baldin baduzue, mezuren bat bidali, nun zaudeten partida ikusten, zerbait esaten baduzue eskertuko dugu, adibidez, lehen jasotako batzuk ditugu hemen, Xabier Izegik azarolako atzelariaren artea goiburu, Urritze Jauregik partidu hotza, atzelari gorri beroa, Jonen Pikabeak ere idatzi du, nahi baldin baduzue zerbait komentatu, lasai idatzi. Eta batez ere eskertuko genuke, nondik ari zareten partido jarritzen kontatzen baldin badizuegu. Etxean, lagunekin, tabernaren baten, oporretan ez dakit nun zaudeten, kontatu nahi baldin badizue, lasai kontatu. Gorriak aurkeztu dituzte. Irribarria. Antigura osatzen den pelota zeleak ondo zapotzen ditu lau pelotaria. Bai Bernaola, bai Irribarria, bai Lizeaga, Ander Garmendia. Normalean gainera onuntza tortzen den ikustea, afizionato mailako torneo segitzen duna da, baita noski badaude. Profesionala segitzen dituztenak ere, baina normalean afizionato mundu ondo ezagutzen duen pelota zela izaten du. Bakea gorri. Gaurloak gutxizeko dira inaut duzela, ia 2 metrokoak, Bai, eta gaina harri-harria ze ondo muitzean, natural muitzea, ikustea makurtzen da ez da gure inungo arazei eta movimentu oso naturala dut. Eta zen kirole egiteko zeko gorputze derra. Bai, sasoi eozerriteko gorputze derra. Gare baten seguro gortuko zituzten olako gorputza dutenak askubaloirako edo saskibaloirako edo, baino pelotarako eta aurrelari izateko ere bai. Bueno, abadi joan norketa aztera, Inaut Lizeagarentzat. 8:13 minutu direnean. Partidoko lehenengo sakea. Ezkerrez jaso Irribarriak. Txokan utzi ederki, ezkerrez jaso Bernaolak. Ezkerrez Garmendiak. Irribarriak ezkerrez. Ez da Bernaul aldo hasi, aurreneko txoko du paraita bikaini eta nola fundan. Tapa gainean ederki mozu Garmendiak, txokora Lizeagak, zabalera Bernaolak, jaso Lizeagak, boleaz Irribarriak, ezkerrez Garmendiak, airez Bernaola, Garmendiak ezkerrazia kontatu behartuko dituzke zona pelota jotze dituen eskoinez, ezta? Ba gutxi, ikusi izan dizkioz partidu joeztunare, eta gutxi saiatuko ezkerraz hartzen. Hemen beti denbora gutxixo ematen eta gaina, horrek fizikoki ere, beha fizikoki oso fuertea da, baina exigentzia handia duke, beti metro asko inbarra da ezkerraz hartzeko. Eta bauet ikusteko gogoa nola jogatu konfrontionetan. Lehenengo tarta, luzeetako gorra doan. Irribarriak aukerako pelota. Joz hartako atzera, Garmendiak ezkerrinez, bikainen eman. Irribarriaren bolea, ez du txarra Lizeagak. Txokoaz moztu Bernaolak ezkerrez jozo. Ezkerrez Garmendia. Oso bikote egokia ala Einaut Garmendian zate bolea oso nauk zabaldaldea joan pelota kentzeko ere arazo ikustu, da horrela hunduko gai dut. Ara, Garmendiak ezkerrez gaudutako pelota, urdintzat leheniko tantoa. Gai, pegatu intzaio ezkerparetan, pixka zabalaldetik ene bazijoan da aurreno tanto gorra ikusi. Usteko pelota dute, Jon. Bai, eta aurre ditut zait, honekin ez deu erreboteak egin abusu ikusiko. Usoak ere sarri, etortzen diren pelota lekura eta bat ortzekoen. Gantxain bertan da, Mikel Txaperena epaiak egan jarri. Zake Irribarriaren zat. Ordoa eki. Bat eta huts, urdinen zat. Autarrian bote egin. Boleaz, Lizeagaren pelotaka da. Irribarria txekoan, Lizeagak ezkerrez jaso. Irribarriaren bolea bikaina, pelota txikitu, zedarra mandio, 2 eta huts. Eharra, eskune zarata eharra ateu eta horretzion atxikin dudeik. Atzokan, nola zena partidua.
Larrazabal eta Refusa ziren, Altuna, Imaz. Bai, ibili ziren atxiki egin diskusionik, nire ustez atxiki. Epaileak ez zuen eman, nire ere ala izan zen. Zuretzat ere bai atxikia bai, falta emateko modukoa izan zala, baina geixiore, beste bakarren batzuk emateko moduko guzteitu pasatzen, da uste limitean jarri erabaki beharra badagoela pelotan. Bueno, sakaz egin du, Eki Irribarria tantoa, 3 eta gutxi. Bai, azkenen Anderren nahiko zabalen jartzea, eskubi hori ebitatu nahi du restatzekon, eta gero txoko urrutu xamarreratzaio. Uste Ekik saiatu gala pizkat muitzen sake hori, komode honez daien Ander. Bernolaren pelota kada bigaina. Ezkerrez Garmendia. Bernolak, zabaletik ederki. Garmendia zeitik. Artzelarien arteko lehia tanto hontan. Arlariak ikusle. Ezkerrez Garmendia. Irribarria keinu egin. Bernolaren pelota kada erra da. Erreboto. Bai, oso ondo hasi urdinak, gorrik egitzen zait, ondo hilatan hiltzen, baina bigarriak ritmo aldatzeu eskubi horrekin, Bernaola gatzen emate ordu beten ez duela pelota galduko, pareja gogorra ikustea. Lehenengo tantoko pelota gorriak aukeratu dute, pelota berdinarekin jarrira jokatzen, zer iritzen zu pelota? Bai, erreote aldea arrimintu baina ez da errexak kalkulatzen ez, azkenen Segurazki beste pelotari batzu ikusi goen ituen zango benun pelota baju dela, da hauek berriz errotean doa arrematu itei, baina uste behi hauek denak velozia ikera arrematei, bi aurrelari bintzat puskatzeko velozia honge gabe. Eta oin arte pelote egoki iruditzen zait. Bernolak ez gobin ez gokarren kuadrotik. Partida 4 eta 8 dago urdinentzat. Urdinak Irribarria eta Bernola ditugu. Bernolaren pelota kada bikaina, arragotetik ez da urruti tanto. Errogotera joan da, Bernolak egindako leheneko tantoa, 5 eta huts. 5 minututan 5 tanto. Eta oso ondo edo urdinak. Oso nagusi momentuz. Lehenengo partidan ez bezala, hemen egindako tantoa ditugu. Bai. Irribarriak egin ditu, Bernola bat egin du, ez dira gutxe egiteak. Garmendiak galdutako gura bakarri, baina bueno, inerakoan egindakoa. Garmendiak ezkerrez. Bernola kostetik eman. Zabalera, Izagak, jaso Irribarria. Goleaz berriro Zabalera, Irribarria jaso. Ezkerrez Garmendia. Zabalera Irribarria. Izagak, ezkerrez jaso. Irribarriak atzeratu nahi, erdibidean utzi, Garmendiak ezkerrez jaso. Eskatu Bernolak, ondo utzi Irribarriak. Izaga Zabalera. Bernola. Ezkerrez Garmendia. Eskuiz Irribarria moztu, Izaga jaso, okerrako pelota dauka. Irribarria bozkarren egiteko, zartako atzera. Errebotera zijoan bete-betean, aire sartu da. Garmendia ezin eraman. Irribarriari apuntatzen dion laugarrena, ez dira 6 eta huts. Bai, bainate erakustalde ematen, velozia handier, Bernaola atzen oso sendo, eta baina arte, enuk esango gorrik gaizkia ideni baino urdinak erakustaldea. 6 eta huts. Berandu etorri denarik, gogoratuko diogu, lehenengo partida promesa mailakoa izan dugula, eta hor Bizkaitar nagusitu direla Bingen Beitia Zeanuriko eta Markel Kalbo Markilarrak irabazi dute 22 eta 16, Andoni Sarasibar eta Arteago Iruren kontrakoa, eta horren ondorioz, Igilarako txartela lortu dute. Zotamanoz erantzun eman dio Lizeaga sakeari. Eta goleaz Bernola gora, 1 eta 6. Bai, igual inotek pauso bat atzea xo eman da saiatu behar luke jogun geixio sartzen eo. Ustea urdinek nahiko garbi hauke bela, erregoten nahiko erresaiatzea eta hori bilatu nahi du. Eta hori ikusi dugu inotek, 3 lauen kokautare bolea eta aire lan handi hau gehitea. Eta ber, zer mendi aurra.
Lizeaga desaka Irribarria sotamano zerantzun, Lizeaga ezkerre zirutarretik. Bernaola bostetik eman. Ezkerre Garmendia. Bernaola bostetik zartakoa. Garmendiak. Heitik. Ezkerre Bernaola. Garmendiak ezkerre zederki. Bernaola bostarrian. Lizeaga ezkerre ere zibinek egin gabe. Bernaolak atzeratu. Garmendia arrebote ondoan jarri ezkerra zeraman. Irribarriak hirugarreko azotik. Zartako atzera arrebotera doa. Tanto. Zazpi eta bat. Lehenengo tanto hauetan, ustelari gerenan, nabarmen da, urdinak gehiago direla. Bai, nik esan eta zeran, beste pareja eginan kontrare favorito ikusten ditula. Uste, kombinazio oso ona la Bernaola behar duen aurrelari klasea hoxe dela, velozia egin pixka puskatzuna. Iribarriak behar duen atzelari klasea hoxe dela, asko kurrituko jona eta erregalatuko eztiona. Kombinazio oso nahi dut zait. Baina, bueno, Lizeak eta Garmendiaga behar pixkat eskutzeko aukera goguen, da zeba ez irabazi. Ezkerrez Bernaola. Garmendiak ezkerrez. Bernaola bostaritik ondo. Lizeagaren bolea. Irribarriaren biparetakoa. Erra, 8 eta bat. Erakuste elegiten ari da, Bai, igual pixka zulo gehiago defentsa arlo, baina atzetiken Bernaolak, aurreneo bi tanto inxamartuta zeuenak earkik urritu izkio, eta batek besten zulok estaliz ikote latzai ditu. 8 eta bat. Bai, Bai. pelota berdinekin segitu gorrenik igual, pelota bajuxo bat ateako nuke pixkat erreboteo Iribarriare gutxixo gerturatu dadin, eta ikusiko gero erabaki aldatzegoen, edo? Deitu ze irudi polita daukagun, Jon? Eta leku arraro askorentzat. Honek bere garaian aspaldi frontiza bakarrik zuen. Bai, gure aitak esan teu behet horritako frontoi honekin. Aitak, frontizakin bakarrik ez zuen ezagutuko. Ez, baina esateu oaingo alden frontoi raroa zala, oain kejatzei galagu, baina behi joatzen zuenen petxuik ez zaukela, eta... Orduan pentsatuko ez uztamot aldiz, euria tokatzen zenean da ze pasatzen zen, eta eguzkia zegoen ere bete-betean nola hartzen gintuen, da, bueno, gero itxi zen, tarteka itxi eta gero irekitzen zen, baina gero ja, bentirako itxitak atitu zen. 8 eta bat. Zakea, Irribarriaren. Lautarien boteekin, zake atera, Lizeagak, Zabamonos erantzun, Bernaolak, Zabletik bindu, Garmendia jaso, Irribarriaren pelotaka da, Garmendia zigarren kuadratik, atzera Irribarriak, errebotera hau ere, tanto. Errebotean sartu dut hirugarrena. Bai, hirugarrena eta gainea errebotek aurretik beste pare bat joa eman ditugu, aurretik jota, baina hauek oso garbi sartutako. 9 eta bat. Bingo bikote irabazlea, Amiano Balerdi eta Rekalde Apeztegiarekin batera izango da. Abuztuaren 5ean ja ofizialki hasiko den torneoan. Garkoa eta datorren ostegunekoa atarikoa ditugu. Ezkerrez Lizeagak intentzia bai ona, bi pareta botatzeko baino. Bai, ja, ezker pareta oso betik hartu du eta txapazpira, amarreta. Frontoie irekitzez paue luzatzez balen babu oso zaiau gebe. Ekizabalen kolokatzez zaie, Bernaola txongo geistea, tanto iteko zain ikustea. Hoxe da, bizko erdijoak eguna. 12 minututan 11 tanto. 10 eta bat.
Eki Irribarria. 22 urte zazpitikoen munduko txapelketan, txapeldun izandako Alabrita. Garmendiak erantzun zuten. Arnaola, indartsu atzeratu. Garmendiak azkara ere zezein, 11-1. Arnaolari apuntatzen diat. Bai, hori erreutea sartu gozan. Anderrek atzea juteko erabaki hartu, eta gero behandu xamar aurreatu da. 11-1. Lanen erdiek egin da dituzte Irribarriak eta Bernaola. Ordoa eki. Lauterrian bote egin, sake gurutzatua. Ezkerro Garmendiak, gora. 12-1. Sakez bigarren. Bai, pixkat ikustea, impotentzi pixkat ikustea den gorreri, tanto inezin da, urdinek gaina erresamarra tanto egiten. Irribarria sake atera. Aso Garmendiak azkerrez. Arnaola. Bostean, ederra pelotaka. Otibolea, gora. 13-1. Bernaolaren meritoa. Bai, pelotazo egarra, baina bost urruti xamarretik sartzeko erregotea. Hasieran igual ez zait iruditu den beste pelota, baina bain bost aldetiken ondo alturakin da erresamar sartzoten pelotako erregotea. Izea kantxatik atera da. Zuen ezar. Eki Irribarria sakera 13-1. Sakearekin bitanto 3-1 eta 12-1. Sake atera. Garmendiak ondo jaso. Irribarriaren bolea dikaina. Jaso Lizeagak. Bernaola Lauterritik. Ezker Garmendiak, txokoan, txapazpeari guziot. Garmendiak azkerrez. Bernaolak Lauterritik. Lizeagaren bolea. Bernaolak ze ondo hortuta uzkan pelotaleko ontako neurria, ja aurrean ondo jarria zegoen. Garmendiak antza erdian. Bernaolak, bostetik. Garmendia. Bolea Irribarria. Airez Lizeaga. Irribarriak luze bokatu txokoan. Jaso Lizeagak. Irribarriaren bolea. Garmendia jaso. Irribarriak beste aukera bat. Zabalera ez du baterireki. Txokora Lizeagak. Irribarriak ezkerrez oso behartuta. Ezkerrez Lizeaga. Zabalera. Jaso Irribarriak. Zabalean ederra orain bai. Bikaina izan da. Einaun Lizeagak egindako tantoa. Zabalean erabaki dut eta jendeak eskertu du. Astigarragakoak egindako tantoa. Bai, egarra. Ekik oso pelota zaila eman du, baina gero oso ondo aurratu eta izan diten oain uste pelota aldatu duela. Baina arteko tanto guztiak. Pelota berdinarekin ezagit dugu, ezta? Bai, gorrik ateu dago horrena tanto, gero bat induenen behakin jarraitze eratu eta bain ja pelota aldatze eratu. Nik uste pixka bajua izango ala, hortiken joko gula gorrik. 2-13. Zabaletik Zabalera ateratako sakea ustakaban harrapatu nahi eta bai harrapatu ere. 3-13. Bai, sake oso nazan. Sakea Zabalera. Iruditu zait jasotzeko muna jatuela Bernaola, baina... Ustakaban harrapatu du, etzun espero bela Zabalera aterako zienik. Lizeaga ordoa. Bakenbize arroa, Irribarria boleaz. Tanto. Bote txiki egin dio Garmendiari. Irribarriaren merituz. 14-3. Bai, sakea ere ahul xamarra eta behauken belozio horrekin uste segeixo eman da ate beharko lukela. Azkenen gainean jagin da Irribarriak oso bolea ona aukela. Ezin jometu ari da ekien. Ba, oso Sortzi tanto egin da, defenditu ere ondo. Hor da Irribarria.
Sake atera, Sotamanoz Lizeagaren entzuna zabalera. Bernaola jaso, gehiagik gora. Bai, eskun elegante sartu. Lau eta hamalau. Baina, gora funtzaio. Zenbakerik onak Irribarria dauzka. Guztira egindako 8 tanto oidetik Bisakarekin. Lizeagak 2 egin ditu, bat Sakearekin, pelota da galduz. Eta atzelarietan, Bernaolak 3 egin ditu, 2 pelota galduz, eta Garmendiak tantorik ez du egin pelota da galduz. Pelota berdinek izaitzera, dio berke bizitxea. Ederra izan daba Lizeagaren boleak txost egin dio, eta ezin ezartzu ere egin Irribarriak. 5 eta 14. Nik uste saiatu behar dula inautek gehiago sartzen jokun, pausua datzea eman da gehiago sartzen. Azkenen beha bolea jotzen da pelota hori gero kontrariontzate txarra da, errebote aldea luzatzeko. Da, nik uste peloteo zuzenen sartzeinen urdinek garbio dominatzu dela. Zak ez egin du, Einar Lizeagak markagailaok erakusten digu, 6 eta 14koa sak ez egin du ligarra. Bolea Irribarriak erantzun, Lizeagak zabalera kanpora. 15 eta 6. Ikuste bolea hartzen honen Iribarriak Lizeag Iribarrian sakea elkarren sake bolea hartzen honen ia dominatzea pasatzeien bolea eharra garbi. Da, oaine jasotzeko modukoa zuen, jokaldi egiten saiatu eta kanpo gontzaio. 19 minututan 21 tanto. Irribarriaren zasakea. Lautarrian bote egin, seke atera. Sotamanoz Lizeagaren erantzuna, Boleaz Bernaola. Boleaz Lizeaga, Bernaolak iruti zabalera. Garmendiak eskuinez muguen leheneko pelota. Lizeagak ezkerretxokoa, tanto. Zazpi, eta vamos. Eion pelota badadere jodu eskuinez. Jo, eta gaina utzi honen Lizea pasatzen behar pena hartu. Esan du, ostra eskuira utzi dut eta neuk hartu behar hori, baina ez, ondo sartio berri eta gaina tanto behintzat. Lizeagaren zasakea. Zazpi eta 15. Ezkerrez ondo jaso Bernaolak. Garmendiaren ezkerka da. Irribarriak utzi Bernaolari, honek ezkerrez edarki atzeratu, Ormari lotuta hortxe dijo atzera pelota, Garmendiak eraman. Irribarriak. Garmendiak ezkerra berez. Uts. Amasita zazpi. Garmendiak galdu zen, bigarrena. Beheratzi tantoko aldean markaka joan eta jokoan oraindik eta aldean diago. Naiz Lizeagak tanto eder batzuk egin. Eki Irribarria gehiago da. Eta atzean Bernaola segurago Garmendiago. Ergarri. Zake atera du. Zake laburra baina ona. Bertzune bai Garmendiak, Bernaola jetxi. Lizeaga pelota bilan laugarren kuadra, ederki atzeratu. Bernaolak bosterritik. Boleaz Lizeaga. Bernaola lautik. Ezkerrez Garmendiak. Bernaola lautik atzera. Boleaz Lizeagak. Bernaola jaso. Ezkerrez ezeitik Garmendiak. Zeiti Bernaola. Boleaz edarra izan da Lizeagarena, tanto. 8 eta 16. Azkeneko bola hori ikusgarri izan da, baina gustatu tanto hontan aurretik beste 2-3 bolea moztu ditu urruti xamarretik jota eta nik uste horri dela pixken urdinen menpekotasunetik ateatzeko inbeharduna bikote gorrik. Akea Lizeagaren zat. Sakarekin 2 eta Irribarriak beste 2. Orduan jaut. Atera, Bernaola bostetik oso ondo erantzun.
Garmendia. Sotamanoz Irribarriak. Ezker ere txokora Lizegak. Irribarriak azkarrez ondo atzeratu. Horreboten da pelota. Botibo Leal Garmendiak. Ailegatu da. Irribarriak luze jokatu. Garmendiak ezin. 17-8. Tantora garaipena eta ligilarako txartela. Ogoratuko dugu lehenengo multzoan, Amiano Balerdi batetik, Errekalde Apeztegia bestetik eta Amenduko bikote garaia izango dela multzo hortako 3. bikoa. Eta datorren ostegunean jokatuko direla Adariko beste 2 neurketa. Promesa mailan eta azken orduko aldaketarik ezean Ramirez eta Beloki Egurrola eta Piñeraren kontra, eta elitean Apezetxea eta Loza, Egiguren eta Elortzen kontra. Emakumezkoen ez dugu aipatu, hemen multzo bakarra dago. Azken orduko aldaketarik ezean, asko baldabai da oraindik ere emakumezkoen ligilarako, Ibarrola eta Ruiz de Larramendi, Etxegarai, eta Kaminde, eta Zabaleta, Mendiburu, Arriza eta Eraso. Hemen 8 eta 8. Sakarekin egindu Iker Irribarriak. Lehenek ere denak ezagutuko dituzu, baina esan dugu. Orain Naziotako ligarako emakumezkoen aukeratzaile Suizako zerela eta naiz Lauterdiko zer ikusirik ez izan minakakoarekin, Bai, bistazo bat ematea etorri beharko dugu, bestela YouTubetik, baina bai, atento egongo da. Tanto jokan hemen 8 eta 8, Irribarria Sakarekin bere 3. egin du. Bolea Lizega. Irribarriak 3. denotik jasoa. Garmendia. Bernaola lautik atzeratu. Garmendiak ezkerra ezaire Zabalera Irribarriaren bolea. Lizegak irutik. Sotamanoz iparetako Zabalera Irribarriak eta erra tantoa. 19 eta 8. Bai, oso nahi dugu, oso nahi dugu. 19 eta 8. Bai atzen da bai aurren gaur nagusi. Galitu, Lizegak izpiretutako tanto batzu baino. Irribarria asko zazare gehiago da, seguruago. Gustature pelota geixoa egiten, horrekin Garmendiek gehiago behartzeu, eta Bernaolak hemen erregote ondotik komodo xo da. Ekiren sakea, Garmendia jaso. Irribarriak keinu egin, Bernaolak ondo atzeratu ezkerrez. Garmendia 6tik. Bernaolak lautik atzera. Ezkerrez Bernaolak. Jaso Lizegak, Bernaola. Baie jaso. Iteretik atzeratu. Garmendiak. Bernaola lauteretik. Garmendia jetxi. Irribarriaren pelota kada gitartxu atzera. Teitik atzera. Golea sortu Irribarria. Lizega mozu. Irribarriak botera, arrimatuz. Garmendia 6tik. Eskatu Bernaolak. Ara. Arriskatu du iruterritik hor txokora. Baina txapara. Eta Bernaolak aldu du 3. pelotarekin. 9. Eta 9. Bai, behan Zabaletik geldi du Iribarra egin duen kinu egin Lizeaga txokon zulo erraz auken, kinu, txapakon zaila. Hake atera du Lizeaga. Ezkerrez Bernaola jaso. Bolear Lizeaga. Ezkerrez Bernaola atzeratu. 19 eta 9. Irribarriaren bolea dikaina. Jaso Lizeaga. Bosteti Bernaola gondo. Mendiak. Lauteretik atzeratu. Ezkerrez Bernaola, gora. Gainariko atzelariak aldu duen 4. pelota. 10 eta 9. Bai, lehenko dejada juntzaio bera, baina besti hiru usteet gora juntzaizkio. Jaut.
Irribarria jasosakea, inautik aukera, ezkerrez indartsu eman pelotari. Irribarriak etorri behar izan doatzera pelotari bila, baina jotzearekin ez zeneiko eta zintzun gehiago egin. Eharra tanto. 11:19. Hiru tanto segidan, lehenengo aldiz, gorriak egin dituzte. 8:19 egotetik 11:19 daude. Baina hemen ere aurreko bortian bezala zeion, azeratik alda handia. Bai, margen gutxi. Intentzio guztiarekin Saka Zabalera justu gainditu du hiru kuadroko arrastoa. Igarren egon da horrengoan Bernaola, iztekabekon harrapatu. Eta Irribarria galdu lehenengo pelota. Eskorman gora joan zaio. 12:19. Bai, lehen pare bat justu samar sartu zaizkio eta oingo joan zaio gora. Ikuste beste tanto bat binezko urdinek partiduen ez du. Saka Lizeagarentzat. Betik ateratako sakea ondo, Bernaola ezagainez eman Lizeaga, boleaz Bernaolak, Garmendiak, irutik atzeratu indartzu, Bernaolaren bolea ona da, Lizeaga dejada txokora, Irribarria Arne, gaizki jotako bolea Lizeagak, Irribarriak moztu, jaso Lizeagak nahasian di joatan doa, Bernaolak kantxo Zabalera, jaso Lizeagak, Irribarriak atzeratu, korrik atzera, tanto guztia dominatu, edo azkenean ezker paretan, falta Bernaolak 13:19. Iribarria. Irribarria, markatu. Aldea bat zuten, baina gutxi zenari aldea jon. Oraindik era handia dute egia da. 22 daude urdinak, Irribarria eta Bernaola, baina postanto segidan dara mazate. Bai, ritmo eroxamarren nahi die, Lizeare asko sartzen nahi da, piskat partidu erotu bindu eta urdinek ikuste inkomodo. Oso nahasian joan den tantoa, Bai, eta urdinek ikuste piskat inkomodotu indituela, aldea eharrauk egin diken da. Habe zer diozuen da. Haupa Iñaki eta Diegoko frondea berezia. Zeintzu ira Irribarria eta Irribarria Aramako 20 urte eta Ingeru Bernaola Bainariko atzelaria 21 urterekin. Bueno, besteak Ainau Lizeaga, Astigarragako 20 urterekin eta Ander Garmendia Lazkaokoa. Beste mesure batera bagenuen hor. Badakizu Irribarriren urrengo partidua? Zegit. Hemen aurrena nik torneokoaz esango dizuet, baldin eta Garkoa irabazten baldin badu. Torneoan. Pero kontatuko izu, tanta baitago orain. Lizeagak moztu, Irribarria jaso. Ezkerren Lizeagak. Irribarriak atzeratu, boleaz Lizeagak. Bernaolak. Lau arkoazotik zartako bikaina. Ezkerrez Garmendiak. Bernaolak atzeratu. Garmendiak ezkerrez honan. Uste azkenotan tautan Ander Garmendiak erabakigula, pausua daurre eman da errebote aldea gerturatzea ikustenak aire hartzeko azuna hori iragutu. Irribarria Zabalera moztu, minik egin gabe, txokoan Lizeaga jaso, Irribarria gaizki hor Lizeaga, bere burua saldu du, Garmendiak kanpora azkenean, pena. Bere burua saldu du, aukerako pelota zuen, eta ez zu aukera hori baliatu. Bai, iaia horra jogabe beste toki guztietan tanto zauken, Bernaolare txokoa joan baita. Baina demora gutxi izatea erabakitzeko eta erabaki txarren hartu. Bueno, hor ikusten zure batek aldezen zigun, Irribarren urrengo partidua, nik ez dakit beste torneotan da nunda bilen, baina antikokoari dagokionez esango dizut, baldin eta Gaurkoa irabazten baldin badute, abuztuaren bostean, aste artean, Amiano eta Balerdiren kontra jokatuko dutela. Baina hori gaur irabazten baldin badute. Momentu sortarako bide honetik, joaz, 20:13. Hake Irribarriaren zan. Lautardian, boteekin gizake atera, Garmendiak erantzun bostaretik, Bernaolen pelotaka da, Boleaz Lizeaga,
Ezkerrez Bernaola. Garmendiak Lauteritik atzeratu. Bernaolak Botigoleaz. Garmendiak eskatu, Lizeagak etxokora. Irribarriak irutik. Lizeaga. Sotamanoz Zabalera Irribarria. Biparetakoa Zabaletik Zabalera Lizeagak. Jaso Irribarriak eta tanto. Ze egin duen? Eharra. Aurretik harrapatzea gutxi ezela berak egin jokaldia. Aurretik Lizeagak botadun dejada hori, bipareta hori zoragarri zen da. Biparetako harrapatu eta berak kontrakatxatik beste biparetako jokatu, harrapatzea zaila eta berak... Nik uste Lizeaga ondo antzeman dira, txokoa botan nahi zuen. Bai, ala pesatzen da, erdiak gelditu zaio eta zila harrapatu. Nik uste Iribarrian intentzioa ere txokoa botatzea zala, baina... Erdiak gelditu zaio eta zila harrapatu. Oso galdi polita. Bai, baina meritu Iribarrian aurre iristea bagarriken oso atento zen seinale. Irribarriaren zat partidoko azkenengo sakea. Norketak 34 minutu ditu orain daño. Lehenengoa luzeago jontzaigu, 48. Sotamanoz erantzun bikaina eman dio Lizeaga sakero. Bernaola zeitik. Ezkerrez Garmendia. Bernaola lautik eman. Zeitik Garmendia. Bernaolak. Lizeagaren bolea txokora, ona da. Irribarria jaso. Garmendiak eskatu. Utzi Lizeagak. Bernaola bostetik. Boleaz Lizeaga. Iruteritik atzeratu Bernaolak. Eian Garmendia. Lautik Irribarriak atzeratu, Garmendiak, ezin eta bukatu da partido. Hogeita bi eta amaireko emaitzarekin. Norketak 35 minutuko iraupena. Eta partidaren balorazioa, Jon Alberdi lagunarekin. Favorito irazikoa, gorriek eskuatu partidu zona jogatu, uste pareja osona iteuela, partidu horretik esan dez, hobentzunak ikusten ditula, bikote hobentzunak hori ikusten ditula, eta gaur ikusita partidu giztesanik ez. Nik uste ligiako partidutan lana eman duela, eta nik pin parejatan nire porra horretzen dut, hauek txapeleako kandidatu. Irribarri eta Bernaola. Bai. Alberdik esan du, Irabazizko gogaraziko izuet, irabaziz panen bau... Niak horatuko nahi. Bai, asko harritu dira, esanaz, nolatan nago jokatzen dute atariko bat hau daukate mailarekin, da gaur benetan maila hona erakotzi dute. Bai, gaine ikustea, bikotea gaine ondo sauta, alkarrentzako inda bezala, alkarrek berditu zulo betetzen dituela, eta, oan emendiken aurrea, bauzko beste bi partiu, gaurkoa Google presio kondineko partiu zuen, galduzko batzu bazten haiek ezalea, baina hemendik aurrea, lana eman dut. Eskerrik asko, Jon, ikusiko gera datorren ostegunean, etortzen bali mazera, eta bestela beste ozein jokuetan ere bai. Oso ondo, elegante. Eskerrik asko, dagoaz. Eskerrik asko Iñaki. Protagonista Emila. Laurte. Bueno, engero Bernaola, arratsaldeon da, zorionak. Bai, arratsaldeon, eskerrik asko. Bai, aspaldiko parte zemen jokatu harik eta gustora. Buelta. Hirugarren urte zatoz, aurten sorpresa, ezta?
Prebia jokatu behar, atarikoa jokatu behar. Bai, bueno, nahiko sorpresa izen da, baina, bueno, aurtengoen 3. la benzidan, eta lortzen dugun aurten txapela etxera dutie. Partidu polita jokatu duzue, ekik ere zenbat eman dion pelotari, denetik egin duzu, garondo jokatu duzu. Bai, lehenengotan atara gugur bentaja txikitxo bat, eta eskerrak horreri gero ukindu guri bentajatxue haurek lasaitxo biltie, eta bai, nahiko gustura lehenengotatik. Bueno, orain ja badakizu, abuzturako ze kalendario daukazun. Ze pentsatzen dut, hemengoaz aparte izango duzula beste lanik ere beste torneotan. Bai, oin abuztuen txapelketa asko dauz, gaixepe bai asko dauz, eta danetara ez dakit helduko gaien, bueno, ikusiko da, ber. Bueno, hemen aingeru, zuen multzoan, Amiano Balerdi, Rekalde Apeztegia. Pareja gorrak horrek, Kostako jaku, sosor lortzen dugun egiten, eta sikeran klasifiketie. Zaten zian Jon Alberdi komentarista lanetan eukide, eta esan dit, aurten Irribarria eta Bernaola txapeldu ikusten dizke. Bueno, hori partioz partio ikusi bida. Txapelketa honino jokatu inbida, eta beste pareja oso gorrati, eta hori ikusi inbida. Eskerrik asko, zorionak engero. Habe, ze kontatzen digon ekik. Bueno, eki, zorionak. Eskerrik asko. Komentatzen honen gerurekin, askorentzat sorpresa izan dela, atariko bat prebia jokatu behar, baina, bueno, partidu da gehiago. Bai, egia esan berria hau, ez? Eta, bueno, kale mingatzea baino nahi jo prebia jokatu, eta orduan eskertzea, hola gotan, eskertzea. Zerkolako maila eman duzu, denetan, erasoan ondo, defentsa tokatu zen ondo, hor zabalen harrapatu duzu mi paretako hori, bueno, hori ja aparte izan da, gustora egindako partidarekin. Bai, egia esan partidu erdi arte oso guztua, ez? Sensazionakin eta hola, baina, bueno, partidu erditik aurrean ikuste aingeru bakarri joko dola, asko eman, pelota txarra asko utzizkio gaur, egia esan ez zizio pelota txarro ikendu, baina nik uste dana eman eta ia buka horrein dola, así que egia esan aurrein gerun partidu izan da, así que. Lehen partean, Liziagak ere oso hartu zaitu. Lehenengoan zuk erabat nagusitu zera, baina bigarren partean oso partidu polita jokatu duzu aurrean. Bai, egia esan aurreneko parten gur ritmoa sartu eta lortu dugu, ez? Tarte hori ateatzea eta bigarren parten hasia ritmoi sartzen eta orduan pixka kosta intzaigu buelta ematea partidui. Eta gehien bat ja pixkat bentaja hartuta eta defenditzakeo kosta ita, eta nik uste hor Liziagak ikaragarri joko gola eta bueno, behintzat buko dut eta Zaten dut, abuztua ere, zuk bete-beteko izango duzula, ezta? Torneoak eta partidak asko izango dituzula, ez? Ba, ez pentsa, ez gare oso esigituta, partidu batzu bai, txapeletako batzu bai, baina bueno, esageratu ez da jokoko, así que. Hemeneki badakizu zein egin zauen Amiano Balerdi, Rekalde Apeztegia. Eta Jon Alberdik esaten zian, txapelden ikusten dizkiat Irribarria eta Bernaola. Ez dakit, ba, nahi nuke gala balitza, ez dakit. Kontrario oso horrak, bat debutatzei jona eta besteare, bueno, hor da bilena, intenton eta esan, bueno, ikararri zaiokiko, baina, saioko, ez, presioi behun eta, gure maila ematen duen. Gutuz gaurkoa, eskerrik asko eta zorionak eki. Bai, eskerrik asko zuri. Bueno, da hoxe, gaurko gure saioa amitxe bukatzen dugu, datorren ostegunean berriro amitxe izango dituzue. Arratsaldeko 7:05 gutxitan hasi eta 2 partidak ematen dutena. Salbuespena da, atarikoak, astelena eta osteguna. Eta gero, abuztuaren 5 aurrera, astearte guztietan, abuztuko astearte guztietan, eta abuztuko asteazken guztietan, Antigoko txapelketaren 77. edizioa. Eskerrik asko denoi horregotegatik, arratsaldean.